Haupa kaixo, bideo honetan dauzkagu bi puntu, A bere koordenatuekin eta B bere koordenatuekin, eta saiatuko gara bi puntu horren erdian, bi puntu horien erdian dagoen puntua kalkulatzen. Bale, azkenean planteatzen zaigun problema urrengoa izango da. Gu dauzkagu bi puntu, A eta B deituko ditugunak, hemen ditaukagu A, bere koordenatua direla isa bat eta I bat, eta bestetik eukiko dugu hemen, B puntua. Non bere koordenatuak izango diren isa bi eta ibi. Bale, hauek bi puntuak lotu daitezke horrelako zuzen batekin, eta, bideo honetan interesatzen zaiguna kalkulatzea da, bere horren erdian, hemen erdian dagoen puntuaren koordenatuak zeintzen diren. Puntu honi deituko diogu M, eta bere koordenatuak deituko ditugu A eta B, A txikia eta B txikia, bale? Azkenean, lortu behar duguna da A txiki hori eta B txiki hori zein den kalkulatzeko. Bale, bi puntu. Askotan, bideotan esaten dizuet geometrian, ez dituzuela formula ikasi behar. Azkenean, ni hemen garatzen dudanean, ea nola lortu daiteken azkenengo formula da zuek ikusteko dauzela modu ezberdinak, eta, modu ezberdin horiek pixkat logikarekin pentsatu behar direla, eta azkenean kontrolatu behar diren kontzeptuak hori garatu alizateko ez dira oso zailak. Bale, orduan, ikusi, zelan kalkulatuko algenuke? Niri bi modu ezberdinak horretzen zaizkit. Lehenik eta behin, fijatzen baldin bazarete, gu badakigu zelan kalkulatzen den vektore bat bi puntu lotzen dituena, ezta? Eta hemen daukagu puntu bat, beste puntu bat eta beste puntu bat. Fijatzen baldin bazarete, bi puntu hauek, eta beste bi puntu hauek, lotzen dituzten vektoreak, printzipioz hau berdian egonez gero, vektore hau eta vektore hau guztiz berdina dira. Vektore hau izango zen A, M vektorea, ezta, atik hasi eta M bukatzen delako, eta vektore izango zen M, B vektore. Vektore bi hauek guztiz berdinak direnez, erdiko puntu hori lortzeko erabili dezakegun baldintza izango da AM berdin MB, bi vektore hauek berdinak direla. Bale, orain lehenik eta behin jakinda zelan lortzen dugun bi puntu lortzen dituen vektoreak, idatziko dugu hemen zelan adierazten den hori koordenatuekin. Fijatzen baldin bagara, hau egiteko, azkenean, AM vektorea. Ni baldin bauzkat bi puntu koordenatu hauekin, azkenean, AB vektorea egiten nuen, bigarrenaren koordenatuak ken lehenengoaren koordenatuak. Kasu honetan emeren koordenatuak direnez A eta B, azken egiten dut A eta B, ken haren koordenatua direla isa bat eta I bat. Eta gauza berdina MB lortzeko, baina orain B, bigarrena da, bigarren puntua kasu honetan B denez, isa bi eta I bi, kendu behar diot lehenengo puntua, kasu honetan M, AB dela, beraz isa bi ken A eta I bi ken B. Horregatik jartzen ditut horrela. Eta horrela diazite dago koordenatuekin baldintza hau. Orduan, azkenean, egin behar duguna da, bi vektore hauek berdin izateko, lehenengo koordenatu izan behar da, lehenengo koordenatuaren berdina, eta bigarren koordenatua, bigarren koordenatuaren berdina. Eta hau da lortzen duguna. Pizkat garatuz gero, azkenean A kalkulatu nahi dugunez, hemendik askatuko dugu A isa bat eta isa biren menpe, eta hemen B askatuko dugu I bat eta I biren menpe. Bekusten baldin bauzu, azkenean egin duena da A alde batera utzi, isak bestaldera, eta horrela geratzen zaigu, eta askatzeko bi hona erakartzen dugu, eta horrela geratzen da, eta gauza berdina berekin. Azkenean, gure helburua zen lortzea A eta B beste menpean. Lortu egin dugu, hau da gure emaitza. Azkenean, erdiko puntuaren koordenatuak lortzeko, baldin badakizkigu beste bi puntuak, formula honekin lortzen da. Formula intuitiboki begiratzen baldin bazue, ez da zuzenean pentsatzen baldin bazue, ez zineteke helduko horrelako formula batera, baina kapasak izan bazarete horrelako planteamendua egiten. Eta beste gauzatxo bat fijatzen baldin bazarete, M lortzeko. Ni badakit, vektore hau eta vektore hau lotzen duten puntu hau eta puntu hau lotzen duen vektorea deituko dela, hau guztia, metikona doan vektorea, hori izango da AB vektorea, ez da? Atik bera doalako, fijatzen baldin bazarete, hau izango da A-beren erdia, ez da? Esan dezaket M puntua dela A puntua gehi vektore honen erdia, berez esango dut.
m puntua dagoela atik hasita eta gehituko diot vektore osoaren erdia. Azkenean baldintza hori ondela adierazten da. Vale? M puntua dela A puntua gehi vektore horren erdia. Eta hori adierazten baldin baditut koordenatuekin jakinda zelan kalkulatzen diren bi puntu lotzen dituen vektoreak, horrela geratuko litzateke. Bueno, azkenan egin duana da, M-ren koordenatuak dira AB lortu nahi ditugunak, A-ren koordenatuak dira isa bat, I bat, hau izango litzateke A puntua, vale? Hau da A puntua, eta hau dat, bat zati bi AB, non goratu, lortzeko bi puntu lotzen dituen vektorea, egin behar duena da, bigarren puntuaren koordenatuak, ken lehenengo puntuaren koordenatuak, horrela geratzen da, hau litzateke AB. Bale, bazkenan giketa bat denez, lehenengo koordenatuarekin horrela geratuko litzateke, eta bigarren koordenatuarekin. Eragiketa hau egiten bali mauzue, basati bi dago isa birekin, bale, lortzen dugu basati bi isa, eta horretik aparte daukat isa bat, ken basati bi isa bat egiten baldin mazu kalkula, ikusiko zue, hau geratzen zaizuela. Beraz, lortu duguna da, AB izango dela basati bi isa bat gehi isa bi, eta B izango dela basati bi I bat gehi bi. Barkatu, hemen parentesi bat falta zait, bale? Bueno, fijatzen baldin mazarete, hau da, lehen lortu dugunaren guztiz berdina, ezta? A eta B, A izango dela hau, eta B izango dela hau, bi bidez berdinetatik, heldu gara, emaitza berdina, eskenan, heldu bargin emaitza berdinera. Bueno, formula eskenan dau, ni baldin badakizkit bi puntu hauek, hau erabilita lortu ezaket erdiko puntua. Vale? Orain egingo dugu adibide bat, vale? Adibide bat formula hau aplikatzeko. Vale. Niri esaten baldin badiate, daukatela bi puntu P eta Q. Orain arte A eta B, baina bueno, ordezkatu alditut, eta azkenan puntuak berdin zaizkit zeintzu diren. Inporta zaidana dira koordenatuak, eta kasunetan baditu koordenatuak. Peren koordenatua izango da bat eta bi, kasunetan izango dira isa bat eta I bat, eta Qren koordenatua dira bost eta minus bat, kasunetan izango direla isa bi eta I bi. Egingo duena da, M puntu hori kalkulatzeko, bueno, M izango litzateke, bale? M puntua zeinaren koordenatuak diren A eta B, vale? Gure helburua da A eta B horiek kalkulatzea. A izango da bat zati bi, isa bat gehi isa bi. Isa bat da lehenengo puntuaren lehenengo koordenatua, kasunetan bat. Gehi isa bi da bigarren puntuaren lehenengo koordenatua, bost. Hori da, garatzen baldin bauzue da bat zati bi, bider sei. Horren emaitza da, hiru. Beren kasuan, gauza berdina, bat zati bi, bider, parentesi artean, kasunetan gehitu barritugu bigarren koordenatuak. Bi, eta hau minus bat denez, minus bat. Geratzen zaigu, bat zati bi, bider, bi minus bat da bat. Beraz, bat, zati bi, beraz, zein izango da M puntua? M puntua izango da hiru, delako berenengo koordenatua, bat, zati bi. Eta hau da, horrelako ariketetan edo horrelako prozeduretan eskatzen dizuten balioa.